guztioi. Erabakiaren urtean gaude, oihartzunak gero eta ozenagoa da. Eta gurera ere heldu da. Guk Zubietar morduan parte hartu nahi dugu. Erabakitze eskubidearen alde gaudelako. Gure etorkizunari buruz guk hitz hartu nahi dugulako. Pare bat hilabete dira galdeketen olatu honetara batzearen ideiak garatzen ari garela. Eta Zubietako galdekataren aurkezpena egitera gatoz gaur. Zubietarrok usurbilen maiatzaren 7an egingo den galdeketan nola parte hartu nahi genuen definitzerakoan sortu zen ideia. Urtarrilak 28an egin zen herri batzarrean alegia. Zubietaren izaera berezia da, bi udalerritan banatua, baina Usurbil eta Donostiaren bereizketatik Zubietarron arteko kultura ukaezina da. Horregatik, Zubietan herri galdeketa propio bat antolatzeko talde bat sortu eta gaur arte dirau lanean. Gure helburua, galdeketa honek gure herri izaera errespetatu eta babestea. Horrela, Zubietari bere herri izaera aitortuz. Izan ere, herri galdeketa bera eta gaurko ekitaldi hau ere, herri adierazpen bat ere badela irudikatuko dugu. Ez da ordea, guztia maiatzaren 7an amaituko. Etorkizunean ere gure herri nortasuna aitortzearen alde lan egiten jarraituko dugu. Kokapena egin ondoren, gai jartzailea lanetan hasiko naiz. Hemen izango dugu Asier, hurbildu holtzara mesedez. Zubitan ez deu behin galdu, herri baten esperantzik. Euskal Herriak ere badauka hor Zubietaren antzik. Bi herri nahien iturburua, igualtxua degu kasik. Ez degu eskatzen gauza rarorik, egin ezin leiken gauzik. Etorkizuna botoen bidez erabakitzea baizik. Mila esker, Asier. Herri galdeketa hau antolatzen dabilen aipaturiko taldetxoak jada elkerte berri bat sortu du. Galdeketa hau aurrera eramateko beharrezkoa baita. Baita galdeketa babesteko balioko digun manifestua sortu ere, zeinak gure helburuak ongi azaltzen dituen. Honetarako, Luken, mesedez, igo zaitez. Entzute alda? Bai. Zubiartean, Zubietarrok erabakitze eskubidearen alde. Zubieta historia luzeko herria. Gure lurronek bizi izan dituen pasarten lekuko eta kontalari bikainak ditugu herriko Trikuarri, Gaztainondo, Lubaki, Plaza eta Zubia. 11 historio eta gertaeren lekuko. Artxantzatik nekazaritza pauso eman zuen lurraldea. 1000 urteko herria, bai, 1000 urte. Hala zion Jose Ramon Zubimendik gure herriari buruzko idatzitako liburuaren izenburuak. Entzunak ditugu iraganeko Zubitako Unibertsitateari buruzko kontuak. Zergatik diogu hau, 14. mendera arte, bera zelako Zubitaren burujabetza modua. Unibertsitatea latinezko hitza unibertsitatez. Elkarte edo komunitate esan nahi duena. Euskeraz, herria alegia. Herri burujabea genuen gure herri maitea. Noiz galdu zuen ordea bere burujabetza Zubitak? 1379ko otsailaren 28an edo 200 urte lehenago. Nafarroako Anso jakituak bere forua Donostiari eman zionean.
Nabariak ditugu gure herriak Euskal Herriarekiko antzekotasun ukaezinak. Iraganean bitan zatitutako lurraldea. Gaur egun hegoak lotuta dituzten txorien ezintasunak dituzten bi herri. Eta etorkizunean txorikantuek alaitutako egunsentia amesten duen herri burujabe, bi herri burujabe. Gure herriaren izenak badu aro honetan garrantzitsua degun ezaugarria, zubia. Hain zuzen ere, zubiartean kokatzen da gure bizilekua, eta lotura lanak egitea askotan tokatu zaigu zubietarroi. Beraz, zabaldu, ireki eta luzatu ditzagun eskuak. Eraiki ditzagun zubiak, ideiak, asmoak eta ametsak. Zabaldu besoak aniztasunari, ideologia eta kultura ezberdinei. Izan ere, imagina ezina litzateke elementu hauek guztien txertatutako ez lituzken herri libre eta burujabea. Guztion arteko zubiak eraiki eta sendotzeko aroan gaude egun zubitako armarriak dion moduan, zubita batu ez banandu. Horrengatik, zubitarrok gure hitza adirazi nahi dugu ozen, gure etorkizunari buruz erabaki nahi dugu herri modura naiz nazio gisara. Erabakitze eskubidea herritarron oinarrizko eskubidea baita. Hala, Euskal herritar garen einean, Euskal Herriaren etorkizunaz erabakitzea guri dagokigu. Eta ondorioz, erabakitze eskubidearen alde, zubietan egingo den maiatzak 7ko herri kontsulta babestu nahi dugu manifestu hau sinatuz. Gure etorkizuna erabakitzera goaz. Eta hau babesten du. Nik Zubitako elkartean izenen erabakitze eskubidea oso garrantzitsua denez gure iritzia emateko, bai nazio dekonez eta baita kirole dekonez. Ni Zubietako txirrindoleri taldeko ordezkari bezala galdeketa hau babesten dut. Erraustegiaren aurkako taldeak ere galdeketa hau babesten dut eta gaina nahiko luke esparru guztara zabaltzea galdeketa. Generazio berriai etorkizun hobia usteko, nik Zubieta bezala babesten dut herri galdeketa. Gaso elkarteak ere bat egiten du Zubietan maiatzaren 7an burutuko den herri galdeketarekin. Gurasook ere hitza hartu eta erabaki nahi dugu.
Zubi artean, logoan, irudian, argi ikus daiteke elkarteak duen izena. Lukenek irakurri digun manifestuan islatzen den moduan, gure herriaren izenak badu aro honetan garrantzitsua dugun ezaugarria, zubia berau. Hain zuzen ere, zubi artean kokatzen da gure bizilekoa, eta lotura lanak egitea askotan tokatu zaigu guri. Eraiki ditzagun zubiak, zabal ditzagun gure ideia, asmo eta ametsak, galdeketa izpide hartuz. Gure herriko armariak ongi dioen moduan, zubieta batu, ez banandu. Batu gaitezen herri bezala, gure etorkizunari buruz hitz egiteko. Galdeketa aurrera eramateko sinadura bilketarekin hasi garaia da, herriak galdeketa hau babesten duela erakusteko. Aipatzekoa da, galdeketa honetan 16 urtetik gorako pertsona orok parte hartu dezakeela. Bai, Usurbildar edo Donostiko zatian erroldaturik egoteak ez doa xola, bi zatietakoak igual parte hartuko dute. Sinadurarako oraintxe jarrita dakagun mailan, edo bestela, martxoak 10ean, 5 herritatik 7 maila jarriko dugu, edo baita gure mailaren bidez. Bidaliko dugu sinatzeko horria, zubiartean@gmail.cometik bidaliko dugu. Sinadura biltzeaz gain, gure galdera propioa definitzeko aukera izango dugu. Gure neurrira egindakoa, guk geuk hautatutakoa. Honetarako galdera prozesu bat antolatuko dugu. Sinadura biltzeko mailetan galderak proposa daitezke, edo bestela kaskapeko buzoian utzi edo emailera bertara bidali. Proposamenak martxoak 19 arte egin ahal izango dira, eta martxoak 27an egingo den bilera erabat irekia izango da galdera guztion artean adostu ahal izateko. Amaitzen hasteko, prozesuan parte hartzera gonbidatu nahi zaituztegu, antolaketa bilerak ere irekiak bai dira. Eta beraz, nahi izan ezkero, asteartero 7 biltzen gara kaskapen. Ondoren, sinatzeko esan bezala maila eta pintxo batzuk egongo dira jateko, burrundatearen truk, eta eskerrak eman dizkizuegu, ona hurbiltzagatikan. Eta hortaz gain, argazki herrikoi bat atera nahiko genuke galdeketa babesten dugula adierazteko logoaren inguruan, beraz, hurbil zaitezte mesedez.